cámara. Ingurura, kadete nesken mailan lehendabiziko sailkatua, Maialen Asegin Olaza Ormaiztegiarra eta kadete mutilen mailan lehendabiziko sailkatu den Beñat Idazkorza Ordeziarra. Maialen eta Beñat mesedez. Beraz, kadete mutilen laizterketa lehendabiziko sailkatua, Beñat Idazkorza. Eta lehendabiziko neska, kadeten mailan, Maialen Asegin Olaza. Txalo handi bat. Maialen, esa copa para arriba. Lehendabiziko bezalezkoa, Jose Javier Cuadrado, eta veterano mailako lehendabiziko emakumea, Jaione Gaztañaga. Gauzak elkarteko lehendakaria. Gerriko, Segurala. Bigarren sailkatua, Naroa Arrieta, Lazkaotarra. Irabazlea, lehendabiziko sailkatua beraz, Eider Algaba, Lazkaotarra. Saria ematen diona, Ordeziako alkatea Jose Miguel Santamaria jauna. Elkarteko sozialaritzako kidea. Bigarren sailkatua, Jose Antonio Blanco Xuri. Txandoki atletismo taldeko korrikalaria. Hau ere.
Eta lehendabiziko sailkatuan, San Silvestre proba gizonezko mailan irabazi duena, Eneko Agirrezabal, Seguruena. Sindoki, atletus mortaleko korrikalaria. Horixe, gizonezkoen maizterretako podiuman, txalo handi bat, mereze goteetan, eta txalo handi bat ere, hemen elkartuko garelatuan, agur eta guzti guztiok.